hau berdin dutezaken, txupina zorik ez dago. Txapela kentzeko moduko jendea zarete. Ez bakarrik egun hauen, atzoko eguna eta gaurko egunagatik, baizik eta 9 urte luze hauetan nire ondoan izan zaretelako. Ezin nahi zaztu, kartzelan utzi ditudan lagunkide guztietaz, beraie ditut gogoan eta izango ditut azkenekoa kartzelatik atera arte. Eta horretarako beraien ondoan eta beraien alboan izango nau eta espero dut zuei ere. Azkeneko presoa, ieslaria edo refuxiatua etxera itzuli arte. Mi esker guztioi, eh?